gosetuak gora begira daude eta ez dira gorriak. Ardi gosetuak gora begira daude eta ez dira gorriak. Baina buztuta daude aizez eta rastaka daramaten landro gerratuaz. Ustelak barrutik kutsadurak irestua barreiatzen dute Otsuak egunero presaz eta ezer esan gabe. Atzamarkada eskutuaz irensten dienaz gain. Barreiatzen dute Otsuak egunero presaz eta ezer esan gabe. Atzamarkada eskutuaz irensten dienaz gain. Joseba Irazoki.